malen, mutrikutik, alkolea taldetik, eta bertzotan. Ni eneko naiz, Plaintxiarra, bertsora da gure taldean izena, eta nik be bertsolari bezala parte hartuko dut. Bueno, ni Maialen naiz, Eibartarra eta Xarmaginak taldean parte hartuko gai jartzaile moduan. Ni Alexander Nok, Ondarrutarra eta Mutrikuko bertsoskolin izenin parte hartuko joat, bertsolailez Arnoate taldi. Txusia gorputza lerdena, besterik ez bada ezin eukidena, besterik ez bada ezin eukidena. Ondo, nahiko parekatu izan zuan da, ondo. Bai, saio politxe izan zen, jendo pizka eta 15 egun gerturatu zian entzutera. Ariketa desberdinak eta diferentiak hola egon ziren, eta giro politxe egon zen, eta nik uste dute, eroso egoteko moduko giro bat sortu zela. Hori, berezixe izan zuan geure bertsoskolako bihotzek beran lehenengo saio ukibala. Eta azkanin, geu izan gaitxuk azkanen urtita malen da bitxo beran irakaslik eta makinatxu bat eguazten pasatako gaitxuk bertan hor, bertsoskolan da azkanin geutzako sari bat izan zuan, bera ikusti hor kantun lehenengo bidar. Azkena bi Gipuzkoako herriarteko antolatu dira orain arte, azkena uste dut 2017an, eta aurten izan da pixkat, Gipuzkoako 56 talde edo aurkeztu gara, hortan bai izan da, Eibarren behintzat lehengo aldia atera duguna taldia, Gipuzkoako herriarteko txapelketan, eta hortan oso pozik gauz, eta uste dugu gainera beste punts bat eduki dauela aurten herriartekoak, bai. Danona da lehengo aldixa, ez? Usted. Eta, gure kasuan hori bihotzena izan zala ere lehengo aldixa, bertzeskolan gabizen gehixenok ez geha asko ibiltzen kantuan, eta niretzatera olako formatuan lehengo aldixa. Berez, bertsoskolik, gure bertsoskolik, Mutrikuko bertsoskolik parte hartu joan ondala, 2017kun Arnope izenin debakukin batea. Baina justo gu bisok ez, Xabik eta taldeko batzu Iñigok eta Xabik eta guk ez, baina gutzako berez lehenengoko bidarraok bertsoskolintzako ez. Maialenek esan daben bezala, bi herri arteko edo taldekako txapelketa antolatu dira oin arte Gipuzkoan, 89 esan da 2017an, eta hortaz aparte, ezagunagoak diranak izango dira bakarkako txapelketak, mediatikoki eta oi hartzune desentia lortzen dutenak, eta, esan daigun igual, helburuak desberdinak dirala, bai bakarkako txapelketak antolatzen diranean, edo herri artekoak antolatzen diranean, ez erabat ezberdinak, badare, helburu komun batzuk badare, baina herri artekoak egizia da aukera eta posibilidade hobiak eskaintzen dituela, pizka saretzeko, bai herri mailan, bai eskualde mailan, eta urtia ziren ezala antolatzen, orduan, esan bezala, danontzako da lehen da biziko aldisa, eta eraberian, politia izaten diar du baitza, balio izaten diar du alako, herri mailan, talde bezala elkartu eta antolatu eta hortarako, eta eskualde mailan ere, harreman horrek sortu eta pizka saretzeko balio izaten diar duelako. Nik uste eman digula aukeri hori beste herrixetakoekin juntatzeko, zaitzak izan engin nola fain meriendatxo bat ere eta elkarrekin kantau, eta gero guretzat adibidez nik uste Mutrikuko bertsoskoliantzat bai izan dela hitzaki politxea kantatzen segitzeko. Batzutan igual ez dakaunean helburu komun bat, o igual kide batek daka txapelketa bat, eta igual pertsona hori badabil gehixo, baina talde bezala ez geha, kosta betxezako juntatzia bertzotan etxeko, eta olako erronka bat eukitziak aukeri eman digu azteko, normalian kantatzen ez teunok animatzeko eta pixkat forzatzeko gure buruak, eta geixo ibiltzen dianei ere jarraikortasun batekin pixkat entrenatzeko, eta harremanak etxeko ere gure artean, eta Kantatzera noa zu betxo bat edo bi, eren egun jarriak gazte arruntari, julen xabierinak... Ariketak nahiko antzeako itxune, berez, ariketak askanin ditxune gure kasun, Iparragirre, banaka etxeko ariketak, bai taldekako txapelket direla, baina gero, formatu baina gero ariketak askanin bakarkako, estiolako diferentik, txapelketa normal bateaz. Baina, igual, beste rolloa jaun, baina berez ariketak nahiko,
konbentzionala ditu, esate baten. Ni bai, igual azpimarratuko neban, egia da gero saioetan ariketak direla antzerakoak edo, baina ariketa guztiak izan dira talde guztien artean erabaki ditugunak, Malenek esan duen bezala ingenun afari merienda horretan erabaki genitxun ze ariketa ingo ziran, eta bai daka bestelako antolakuntza bat edo atzetik. Eta gero bai azkenengo ariketa izaten dako plaka taldeka, hori bai igual dela desberdina, talde guztiak hartzen duelako parte, eta ematen dio beste kutsu berezi bat edo. Osa, nik uste bai dela aukera politxa hortako, ez? Beste txapelketa batzutan inoiz parte hartzea animatuko ezan jende bat animatzeko, eta gero bakarrik kantaguarren jakitzea, taldean lehiatzezula, ez? Lehiatze hori ere ez dela iguala, ez? Ez dela gelditzuko zu asken, edo ez dela zuko ondoengo, zuko ondo espezu etxe, baina zure kidiek bai, eskenean ja konpensabu gelditzen da, eta hor da, pixka talde hortatik nala diferentia edo. Nire ustez, Natxe izan txapelketa bat, ez daukela txapelketa kutzu. Osea, ez guzela irabaztea. Irabazi ezki ondo. Baina, ni banok beti irabazteko hori, osea, bajaukat hori zera, baina, esparo irabazten bezala iso pasaten, osea, de hecho, buke lehenokon kaldu gendun. Eta, baina, osea, ez dala, txapelketa formatu aukela, baina berez ez dala olako txapelketa hori. Jarri zuen jaunaren legiak, horrela jarri zuen jaunaren legiak. Debabarrena mailan, gaztetxuen bertso eskolak dira batez bezan genuke. Azkenengo urtietan sortu dira talde desente. Herri gehienetan badare gaztetxuen bertso eskola, gaztetxo esaten dugunean, esango dugu 9, 13, 14 urte bitarteko gaztetxuak dirala. Eta bertsozale elkartiak bihiratuta, lagunduta pixkat, azkenengo urtietan bertso eskola desente sortu dira adintarte horri dago kizanez. Hortaz aparte, hezkuntza arautuan, transmisio proiektuan barruan, 8, 12, 13 urte bitarteko gaztetxok gehienek lantzen dute Debabarrenan. Eta hortik aurrera, ez dakit, helduen artean edo esango nuke, foko ezberdinak badarela Debabarrenan, eta batzuk igual zela esango du, maizago dirdirri zen dutela edo konstantiago darela, eta beste batzuk aktibatzen dirala egoeran arabera edo momentuen arabera edo aukeren arabera edo aktibatzen diran fokuak. Badago jendia bertsotan egiten da bena, elkartzen dena bertsotan egiteko, badago beste jende bat aktibo dagoena gehiago antolakuntzari begira, saioak antolatziari begira, eta badago jendia irakaskuntzan diarduana eta bizkat transmisio horri begira. Eta, era berian, oin herri arteko proiektu honek balio dago esku baitza, pizkatanoke inguratzeko eta elkarren artean egoteko, eta berbain, da pizkat sare hori sortzeko. Sortu edo, trinkotu edo. Bai, egia da, hasieran, heldu zan gonbidapena, ia taldere mazortuko genuen, eta, zalantza handiekin, eta bezgenekan esperantza handiri bez, eta, oso posi gauz lortu dugulako, eta gero, ikustia Debabarrenan mutrikun bitalde lortu direla, eta plantxin beste bat, eta, benetan, postekua da, hau da ikustia, bai. Ez que batzutan ematen dago, esaten dugu, hola, posi garez, eta ala da, baina batzutan gutxikin fosten gara. Ze igual, eta gure eskualdia, ez da igual historikoki izan, eskualde bezala hola bertsosaletasun handiko gune bat, gero bertsolariak urten dira, eta badare, eskualdekuak diran bertsolariak eta badare. Baina ez da igual hori ibilbide edo historikoki, ez da gitarrakazta edo ukidaben eskualde bat, eta gu behala sentitzen dugu, batzutan hola, konparazioan beste leku batzuekin, ez da lori egon, orduan, egitza da, gauzatxuak urtetzen direla, eta posteko motiboak direla, baina gero konturatzen zara baitza ze gutxi bihardan desegiteko hori, eta egoera sensibilia dela, bai.
gehiagia danzuna bixentanin, patxar gehiagia danzuna bixentanin. Gaur ez bixentanin. Nik nahiko ilune ikusteguna da asuntu, baina, bueno, bai bertsolaritza, baina bertsolaritzea azkan indon isli, islada bat horrena ez, gizartin eta atzanine euskera ez da netxen leko baten, bertsola xagurteti be, igual ez tonolako erresa. Baina, bueno, eibartarrai, eusteko, eta debabarrenin orokorrin, nik esango neuke, bai elgoibarren eta letxunetik uste nolako zerik ambienteik bertzotako, ze kalin igual, ez tonen entzuten euskeri be horren beste. Gure kasun, mutrikuko kasun de, bueno, igual, gaztiai animateko bertzotan etxea, da, gu aneongo haitxun beti, bertzo eskolan zain, eta azkanina xe fresku tortiba betion eskertzeku de, animateko gaztiai, batez behetxeko euskeraz, hori lehengoku, eta gero animateko bai bertsolaritzan sartzea, ez bertzotan etxea, ero bertzotan etxekotan ondo, baina bentsat, saldi isatea bentsat. Bueno, nik animatzea jendia ostiral honetan deporrera etortzera, 8 eta 4 izango da, saioa, alkolea mutrikutik eta bertxora plantxitik, eta saio politxe izango da, gai ederrak egongo dira, eta jarriko dugu dana goxo-goxo izateko saio politx bat danontzako, eta, bueno, Alexanderrek esan dagoena pizkat, Ibarren bagabiz, zehozetan behintzat, nahi dugu herri izan egotia bertsolaritza behintzat, ez baldin bada bertso eskola bezala astero bermatuta, saioen bitartez, edo bestelako txapelketaen bitartez, eta, inori ez astutzia bagabizela, eta nahi dagoenak batu, superrongi etorria izango dela. Bezatiak gerturatzeko, ezagutzen daudenak disfrutatzera eta ezagutzen ez daudenak deskubritzera, eta horretik parte, pizkate kuriosidadea dakanak edo gogua dakanak, gustatzakonak, badagoela taldea, eskuzabalik hartuko dituela, eta gero bertso ez disfrutatzeko modu asko darela, askotan ikusten dela jende aurrekua eta bakarda hori mikrofonuan eta hori ikusten dela, eta hori dela bertsotan aritzeko eta bertsotan egiteko, bertsoa bizitzeko modu bat dela, baina badarela beste modu asko ere bai, eta azkenean bertso eskola batek, emon lekiala, espazio bat, sare bat, jende bat, gero bakoitzak pizka berak nahi dauen bezala bizitzeko bertsolaritza, eta sekulu ez dela berandu, eta gerturatzeko, ezagutzeko eta disfrutatzeko. Ni gutxi dakat gehitzeko. Animatzeko danak, bertzo eskola, bertzota, antolatzea, hogei jartzaile, entzutea, ongi etorrixak izango diala. Kalera irtetean hau da komeria, munipapare batek eldin autenia, porruak armak edo